gaur mañeron elkartu garenak euskaldunak gara, edo gure semealabak de ereduan, edo aeredura eramaten ditugu. Edo helduaroren euskara ikastenari gara, edo ikasteko asmoa dugu. Edo besterik gabe, aurrekoetatik ezer izan gabe, euskara nafarizaeraren osagintzat daukagu. Eta horregatik, argi eta garbi aldarrikatzen dugu euskara Nafarroa osoko hizkuntza dela. Kortestik Berara, Bianatik Gardera, Altsasu, Iruña eta Tuteratik igaroz Mendia, Erdialdea, Erribera oso. Eta bera, Maineru Nafarroa bada, euskara ere Maineruko hizkuntza da. Aipatutako euskararen legeak hiru eremutan banatu zuen Nafarroa. Eta ezarri zuen hizkuntza eskubideak batzuk edo besteak izango zirela. Edo besterik gabe ez zirela izango. Bizitokiaren edo eskubideak baliatu nahi diren Nafarroko eremuaren arabe. Legear, ez euskalduna, deituriko eremua sortu zuen, izenetik bertatik bere asmoa baztertzailea argi ustea zituena. Bada, Maineru esan du ez duela bazterketa horren parte izaten jarraitu nahi, eta bere hitza errespetatzeko eskatzen du. Auzi hori gainera, Maineru herritarrei soilik dagokiena izan. Euskara Nafarro osoko hizkuntza da. Horrela legez onartuta dago, eta ez litzaioke trabari jarri behar berreskuratu eta garatzeko. Horri dagokionez, bai Maineruko udala, bai hor dago, ekimenak uste dute zonifikazioa dela hain zuzen ere, oztopo handienetako bat, eta horregatik sortu behar direla beharrezko baldintzak zatiketa hori behingoz gainditzeko. Zentzu horretan, udalak eta hor dago ekimenak Maineruko eta Nafarroa osoko herritarrak animatzen ditu, euskara berreskuratu eta garatzeko lanean jarrai dezaten. Thank you.